Euskadi Irratian, Faktoria. Eta Faktorian gaur gonbidatu dugu Peio Otxandiano, EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko burua. Otxandiano jauna, egunon, ongi etorri. Egunon, mi esker. Euskaraldia amaitu berri da, balantze aldia astera doa orain, somatu alduzuzuk inguruan, hizkuntza ariketa honen impacturik? Esango nuke beste edizio batzutan, baina apalagoa igual izan dela eragin hori, ez? Baina, bueno, antolatzaileek egin dezatela, ez? Balorazio hori bereek izango dituzte datuak eta itxarango dugu, ia zein den egiten den balorazioa eta ze datu dauden. Eta esango zenuke, ariketa honek uzten duela arrastorik, gaurtik aurrerakoan ezertan igarriko dela? Nik uste dute denak gehitzen duela, ez? Guztiak gehitzen duela, eta euskarak eta euskalduntze prozesua momentu honetan behar dutela bultza handi bat, eta beraz euskaraldiaren saiakera positiboa dela eta onuragarria dela zalantzari gabe. Hala ere uste dut haratago joateko momentua dela, ez? Uste jauzia behar dugula hizkuntza politiketan, norbanakoen borondatetik eta konpromisotik haratagokoa dela momentu honetan euskarak behar duen bultzada. Eta honetan uste dut badagoela konsensu handi samar bat euskalgintzan, eta soziolinguistikak esaten duen aintzat hartuta, soziolinguistikarik onena hartzen badu eskuartean, motelaldi edo gildoaldi baten gaudela, eta honek eskatzen duela inflexio puntu bat, horretarako hizkuntza politika da funtseskoa. Euskaraldiaren aitzakian Eusko Legebiltzarrean ere, bai legebiltzarkide eta bai beharginak ikusi genituen ekitaldiarekin, ariketarekin bat eginez, politikarien hizkuntza portaerari dagokionez zerbait berpentsatu beharrik ikusten duzu? Bai, zalantzari gabe dena birpentsatu behar da, eta den hori dagokigu pentsatzea, ez, gure jardunetik zein den, ez? Momentu honetan, euskalduntze prozesuak behar duen ekarpen hori nola artikulatu, ez? Baina uste dut fokoa hizkuntza politikan jarri behar dela, ez? Bestela, oso eztabaida partzialak egite ditugula, ez? Eta momentu honetan, batetik daukagu goldarraldi judizial bat, soziala ere badena, eta diskurso batzuk eroz eta espazio gehiago hartzen ahienak euskaren kontra. Horri lehen murrua jarri behar zaio, eta hori nola egiten den badakigu. Hori enplegu publikoaren aldaketarekin egiten da, posible da, diseinatua dago lege aldaketa hori, eta posible da gaur bertan hori egitea, eta beraz, oldarraldi judizial hori lehen amurru bat ezartzea. Bigarren behar du hizkuntza politika berri baten inguruko adostasun soziopolitikoa. Eta hirugarren behar dugu, hizkuntza politika berri horrek eskatzen duen lege babesa, lege aterbea. Eta hori segurazki nahikoa loturik dago estatus politikoarekin beste. Beraz, hau da, datozen 2 urtetarako agenda. Eta agenda honek ezin du gehiago itxaron. Uste dut jauzi bat emateko momentua dela. Eta hizkuntza politika hori berpentsatzerakoan Jaurlaritza irekita ikusten duzue? Bueno, legintzaldi berriko lehen urratsetan antzeman genuen diskurso aldaketa bat. Baina urte bete pasada. Eta diskurstatik haratago joateko momentua da. Eta nire ustez, gure ustez, 3 urratsa hauek dira datozen 2 urtetako agenda. Bat, enplegu publikoen legean aldaketa bat behar da, oldarraldi judizialari lehen murru bat jartzeko, 2, akorde soziopolitikoa behar da hizkuntza politika inguruan, eta 3, pentsatu behar dugu zein den hizkuntza politika berri horrek eskatzen duen aterbe juridikoa. Hori da datozen 2 urtetako agenda. Eta hauteskundeak gero ez da hurbilago egon, gero ez da zailago izango da agenda hori aurrean. Eta beraz, esango nuke urtebete galdu dugula, honezkero. Eta ezin dugula denbora gehiago galdu. Hizkuntzari lotuta Europar Batasuneko erakundetan euskararen ofizialtasunaren inguruan bihar izango da eztabaida, auzi orokorren batzorde horretan. Ikusten duzu aukerarik, hala izan dadin euskararen erabilera Europako erakundeetan ofizializateko aukerarik, eta hori lortuko balitz zer ekarriko luke horrek? Bai, posible da, eta espero ezagun biharko egunean notizia hon bat jasotzea, ez? Nik uste dut hemen jende asko egin duela lan asko, isilpeko lana. Halako hauzietan zarata gutxi eta lan asko. Ze gauza delikatua da, eta azken momentu arte ez du jakingo benetan ofizialtasun hori iritsiko den ala ez. Baina ematen du, badirudi, baietz posible dela, eta optimistak izateko moduan gaudela gaur, biharko egunari begira. Hori gertatzen bada, ofizialtasun hori iristen bada, Europa mailako ofizialtasun hori importante izango da. Importante izango lehenik eta behin maila simbolikoan.
ez? Nolabait, Europako erakundeetan euskarari ofizialtasuna aitortuko zaiolako, eta horrek baduka pisu simboliko importante bat. Bigarren, izango du eragin material bat, Europako erakunden funtzionamentuan, eta baita, hainbat regulazio hori lotutako hainbat aspektutan, ez? Europako mailako regulazioari lotutako hainbat aspektutan. Eta hirugarren ikusteke legoke, ofizialtasun horrek ze impactu juridiko, ze eragin juridiko izan dezaken gure lurraldean eta gure erakundeetako hizkuntza politiketan, ez? Hori ikusteke, nik uste dut hor behar dela azterketa juridiko sakonago bat. Edozein kasutan, importantea izango da, eta gure ustez ekarri behar du inflexio puntu bat. Zeren horrek ez ditu gauzak egun batetik bestera aldatuko, eta ez da izango nolabait momentu honetan euskara behar duen jauzi horren oinarrezko zutabea. Lagungarri izango da zalantzari gabe, eta babes importante bat, edo aldeko haize importante bat ekar dezake, baina hankak lurrean. Segituan galdatuko dizut etxeko politikagintzaren inguruko beste auzi batzuren inguruan, baina utzidazu Gazako egoerari ere ezinbestean begiratzen, munduaren bistara Israel-Palestinarren kontrako genozidio gauzatzen ari delako. Ikusten duzu inola eragiteko aukerarik? Zaila da, ez da? Zoritxarrez mundua dagoen bezala, eta Gaza eta munduko beste leku batzuk, kokagune batzu dira estrategikoki importantzia berezia daukatenak. Momentu hontan mundu mapa berri hontan eta oreka geopolitiko berria gauzatzen ari den momentu hontan, dira enplazamentu batzuk, kokaleku batzuk, non botere harremana gurutzatzen diren eta alakoetan imperioek eta munduan agintzen duten herrialde eta botere horiek eskrupulo gutxi daukate batere baldin badaukatez. Eta ematen du onartua dagoela, palestinarrek ez daukatela bigarren mailako iriterra direla, eta edozein gauza permititu daitekeela. Hori, zoritxarrez horrela da. Munduan egon da erreakzio importante bat, leku guztietan, nik uste dut momentu honetan inor gutxik defendatu dezakela, Israel Gazan egiten ari den hori, baina hori gauza bada eta beste gauza bada, kasu honetan estatu batuek Israeli ematen dioten babes horri aurre egiteko ainako erantzun sozial bat sortzea mundu mailan, eta badirudi zoritxarrez hortik urrun gaudela. Europa dagokion mailan ari da, Europar Batasunak esan du, berrikusiko duela Israelekin duen elkarlan kooperazio politiko eta ekonomikorako itun hori, ikusteko giza eskubidei dagokienez urraketarik ote dagoen. Espero duzu berrikuspen horretatik etorriko dela emaitzarik? Optimista izateko zea gutxi daukagu, ez? Asko zaratago beharko luke momentu honetan Europar Batasunak, ez? Zer gehiago gertatu behar da? 8.000 ume hil eta gero berrikusteko momentua da, edo erabaki irmoak hartzeko momentua da, eta presio politiko diplomatiko guztia egiteko momentua da. Zer gehiago gertatu behar da, ez? Eta hemen, nabarmena da, giza eskubideak denon ahotan daude, baina giza eskubide batzuen gainetik bestelako interes politiko eta ekonomiko batzu daude zalantzari gabe. Azken aste honetan, etxeko politikagintzan EAJaren eta PSren arteko desadostasunak izan dira hizketagai, Katarroa esan zuen Pradales lehendakariak, jada sendatuta gaindituta dagoena. Azaleko desadostasuna izan dela esango zenuke, edo badago sakonagoa den zerbait? Ez dakit, lehenik eta bain uste dut alako gai bat, migrazio bezalako gai bat ezin daitekela horrela landu, edo ezin daitekela alako polemika bat sortu alako gai sensible eta estrategiko baten inguruan, ez? Sekuentzia aztertzen bada, gertatuen polemika honen sekuentzia aztertzen bada, hau azten da Pradales lehendakariaren hitzaldi batekin, non esaten duen, ikusi beharko dela ikusi behar dela ze migrazio jaso dugun eta zein jaso behar dugun etorkizunean, ez? Hor badago misio bat. Berbaldi hortan, ez? Hitz egiten badago misio bat, ez? Hau da, ze migrazio jaso dugun esaten duenean, ze esan nahi du horrekin. Zeren datuak egon badaude, eta berak badauzka. Hau da, ze migrazio jaso dugun, eta momentu enten, jende hori Euskal Herrian, beste, ze enplegu betetzen ari den, eta ze ekarpen egiten dio nahi bada, barne produktu gordinari. Datu horiek badauzka berak. Hori esaten duenean, zer esan nahi du. Eta esaten duenean pentsatu behar dugula ze migrazio nahi dugun,
edo jaso dezakegun, edo jaso behar dugun, zer esan nahi du horrekin. Zehazki ze politika dauzka buruan, ez? Hor badago misio bat. Eta hor beraz bi hipotesi daude. Bat, akats bat egiten du, ez? Ez du ondo neurtzen, hitz horien eragina zein izan daiteken, zeren interpretazio askotarako tartea irekitzen ari da, eta interpretazioetako batzuk oso reakzionarioak dira, ez? Beraz, ez du ondo neurtzen, esaten duen hori, eta hori larria da, lehendakari baten lekuan, edo bi, ambigutasun kalkulatu bat baliatzen du, nolabait interpretazio ezberdin hoiei bide emateko, ez? Eta hori are larriagoa litzateke, ez? Edozein kasutan, bi hipotesietan ikustot hor badagoela lehendakariaren partetik autokritika baterako tartea. Ze halako gai bat, hainbeste daukagunean jokoan, datozen urteetan, ultraeskuinaren gorakadaren aurrean, beste era batera landu gara. Horrek gero karri du soka bat. Eta EAJ-ko eledun batzuk gainera, lehendakariaren hitzoiek interpretatu dituzte zentzu konkretu batean. Eta urrats bat aratara eman dute nolabait berbaldi hori esanez, pentsatu behar dugula emigrazioen selektibo batean. Hor, zer dago EAJ-aren baitan, ez dakit. Zegero, saiatu dira matizatzen, ez? Eta edozein kasutan, eztabaida bukatu du, maila publikoan, oso modu aldrebesean, eta ez dago jakiterik azken finean, hau katarro bat den, edo zer den, edo desberdintasuna zenbatekoak diren, inkluso EAJ-aren barruan posizio ezberdina dauden, eta abar, ez? Beraz, hau, eraman dezagun, parlamentura beste egin dezagun eztabaida hau dagokion lekuan eta dagokion modutan. Atzo, Aitor Estebanek zioen, une bateko alderdien arteko desadostasunak baliatuta ari zaretera zuek urnasietan arrantza egin nahian, eta leporatu dizuek gai honetan, imigrazioaren gaian etzaretela bustitzen. Zein da zuen jarrera? Zure ikuspuntutik, imigrazioari aterak zabaltzerakoan, lan munduarekin lotura bat komenigarri da, beste irizpide batzuren arabera antolatu, erregulatu behar da imigrazioa? Nik esango nuke lehen eta ben gu polemika honen aurrean oso modu prudentean egon gaela, jokatu dugula, uste dugulako hain zuzen ere eztabaidak ezin direla horrela egin. Hori esan da, apirilean akordio bat erdietxe genuen parlamentoan, hor badago oinarri bat, hasteko hontaz hitz egiten eta gai hau lantzen, beraz, nik ez dut inolaz ere partekatzen Aitor Estebanek esan dako hori. Hori esan da. Lehenik eta behin, gure posizioa zein da. Euskal Herritarra da, Euskal Herrian bizi den oro eta Euskal Herrian lan egiten duen oro. Euskalduna da gainera, Euskaldun izan nahi duen oro. Beraz, hori da gure posizio politikoa migrazioen aurrean. Hasteko eta behin. Hori esan da. Datozen urteetan jende asko etorriko da, Euskal Herria bizitzera. Eta asko dago jokoan. Nola eraikitzen da inklusioa kontestu hontan baldintza hauetan, ez? Eta hor, hain zuzen ere, noski, edozein kasutan, dago gauza jakina da, inklusio soziala bermatzeko, hau da, oinarrizko bizi baldintza material duin batzuk bermatzeko, laneratzea bada prozesu gakoetako bat, eta lehen bizikoa esango nuke, importantena segurazki. Beraz, hontan, badaukagu erronka bat, hau da, Euskal Herrian bizi den jendea, jakinda gainera enplegua faltako dela, eta lan indarra faltako dela enplegu askotan, sektore askotan, nola egiten dugun jendeak lana izan dezan, eta baldintza duinetan lan egin dezan, ez? Hortarako behar da politika publiko aktibo bat. Hau da, orain arte lanbidek, historikoki, gutxi asko, egin duena izan da RGIa gestionatu. Behar dugu lanbide bat askoz ere proaktiboagoa. Hau da, identifikatuko duena ze lan bete daitezken, ze jende dagoen Euskal Herrian, ze kualifikazio behar dien lan horietarako, eta bitartekaritza lan aktibo bat egingo duena. Beste hori da behar dugun politika publikotako bat. Beraz, laneratzea bada zutabe importante bat migrazio politiketan. Eta bi, kohesio soziala eraiki behar da. Testu inguru baten non kultura askotarikoak egongo diren gure herrian, ez? Eta hortarako uste dut, Euskal nortasuna, hizkuntza badela kohesio soziala eraikitzeko behikulo importante bat. Eta hontan instituzio publikoek berriro badaukate erantzukizun handi bat, eta da nola eman euskara Euskal Herrian bizien jende horri guztiari. Eta euskara izan dadiak bestea beste kohesio soziala eraikitzeko tresna importante bat. Interkulturalitate hortan eraiki dezagun komunitate zentzu bat. Eraiki dezagun
komunitate inklusibo bat, kohesio sozialean oinarritu. Hortarako uste dut, hizkuntza politika ere badela beste zutabe importante bat, migrazio politiketan. Eta gauza askoz gehiago ongo dira, zeren hau prozesu konplexua izango da edozein kasutan. Horregatik uste dut, gauza hauek ezin daitezkela horrela egin. Asko daukagula jokoan, eta berez, izan gaitezen denok ere arduratsuak, eta eraman dezagun eztabaida beste parlamentura hortarako oinarria badauzkagu eta. Atzo, Estebanek zuei egin zizuen kritika gai honen inguruan, eta baita gero aipatuko dugun beste baten inguruan, badira ia pare bat hilabete Euskadi Buru Batzarreko presidentetza hartu zuela Estebanek, harremanak zertan dira? Lortu duzuen harreman kanal zuzen eta emankor bat? Bai, badaukagu harreman zuzen iraunkor bat. Personak aldatzen dienean, harremanak berrartu egin behar dira, eta kasu honetan, kasi zerotik hasi behar dira harreman batzuk, eta hori bada eten bat, eta, ez gaude etenetarako, herri hau ez dago hemen zaige geratzeko, hasi berria da, Esteban, bere karguan, ikusi ezagun, nik esango nuke denbora aurrera doala, urtebete pasada, legintzaldia basi zenetik. Uste dut, legintzaldiotan gauza asko gertatu behar diela. Herri honek behar duela erreakzio bat, behar dugula jauzi bat aspektu askotan, eta euskagula sekulako erronka, eta artean migrazioa, industria politika, hizkuntza politika, etxebitza larrialdi bat bizi dugu, eta bar. Eta ondo dago diskursoak aldatzea, nik uste dut gobernu honek egin duela, esango nuke, osoko zuzenketa bat, aspektu askotan Urkulluren gobernuarekiko, baina urtebete pasa, eta uste dut, balantzea badela, diskursoa aldatu dela, baina oraindik ere oso urrun gaudela herri honek eskatzen duen erreakzio horretatik hainbat aspektutan. Orduan, ikusteke, Aitor Estebanek ze berrikuntza dakarren, EAJara, nik esango nuke harremanak nahiko olioztatua zeduela, etenik ez dugula behar, eta, badaukagula agenda bat, estatus politikoarekin, erdigunean, eta horrek hurrengo hilabetetan behar duela jauzi bat eta bultza handi bat. Eusko Legebiltzarrean datorren astean egingo da zue proposatutako eztabaida monografikoa gizarte eredu eta ekonomikoaren ingurukoa, politika ekonomiko eta industrialaren norabidea aztertzeko lehentasunak ezartzeko, planteatuko duzuenaz berehala galdetuko dizuz, baina gaurko albistea da Trump eta von der Leyenek hitz egin dutela bart telefonoz eta momentuz behintzat uztailaren 9 arteko negoziazio aldia irekitzea adostu dutela mugazergen inguruan akordioa lortzen saiatzeko. Tarte hau, sueten moduko hau, ongi iruditzen zaizu? Bai, baina bihar beste notizia bat jaso dezaku kontrako zentzuan, beraz, nik uste dut ziurgabetasuna inherentea dela. Trumpen mugazergak hor daude, baina bestelako realitate batzuk ere bai. Europa krisi bat bizi industriala, automozioaren sektoria oso lotua. Edozein kasutan mundu hau berria da. Bestelako potentzia hegemoniko batzu daude ja jokoan, Txina kasu, eta pentsatu behar dugu nolako katzen garen panorama hontan, edo testu inguru berri honetan. Eta hor uste dut behar dugula industria politika berri bat. Hemen ere, diskursoan badago aldaketa bat. Orain arteko industria politika izan da, edo maxima ideologiko bat egon da, eta izan da, industria politika egonina da egiten ez dena, soltsagaren ura. Gogoran izan ditzagun Arantxa Tapiaren beraren hitzak, Euskaltelen administrazio publikoa ez duela jabetzarik izan behar, ez baikara herrialde komunista bat. Hori Arantxa Tapia zuen dela 3-4 urte inguruen, ez dutak orduan data zehatza, ez. Momentu honetan esaten ari garena da sektore publikoak izan behar duela posizio fuerte bat industria politikan. Eta parte aktiboa izan behar dela, transformazioaren, reindustrializazioaren, eta abar. Hori esaten ari garena. Orain hori gauzatu behar da politika zehatzetan. Eta uste dut hemen ere, erdibide batean edo gelditzeko arriskua badaukagula. Hau da, zehazki zer da esaten ari garena, sektore publikoak industria politikan parte hartu behar duela esaten dugunean. Akompainamentua egin behar diola sektore pribatuari, edo hori baino gehiago esaten ari gara. Hau da, norabidea markatu behar duela. Hau da, transformazioaren lidergoa hartu behar duela. Ez? Ikus dezagun, zein den behar dugun industria politika, eraman dezagun hau ere parlamentura, eta heldu diezaiogun baita ere eztabaida honi, adarretatik guk ez dugu inongo eztabaidari muzin egingo. Pleno hau, monografiko hau planteatu zenutenean, adibide bezala jarri zenituzten Guardian, Talgo, Balenciaga eta Bridgestone bezalako enpresen egoerak politika industrial baten beharra dagoela azpimarratzerakoan. Arazotan diren enpresa horiei dagokionez, zuek
gobernua bazaundete, zer egingo zenukete desberdin, egin denetik? Bueno, badaude, enpresa zehatzen testu ingu zehatza, eta hor behar dena da, prebentzio bat, jakin zer den gertatzen ari dena. Talgoren kasuan, egoera hori ezaguna zen lehenagotik ere. Eta gure informazioan arabera, Pedro Sánchez presidenta bera izan zen nolabait jarri zuena mai gainean lehenik eta bain, eta zan zuen aizuek. Hemen badago arrisku bat opa baterako, eta nolabait talgok izan dezake negozio bat bideragarria dena. Eta beraz, izan daiteke industria estrategiko bat, ez? Jakin behar da, zer den gertatzen ari dena. Eta ondoren izan behar dena da, industria politika bat, aktiboa. Eta industria politika aktiboetan, beste egin behar dena da, bai, enpresa estrategikoetan parte hartu, baita jabetzan ere. Eta egin behar dena identifikatu, zeintzu dena etorkizunak apustu industriala. Ze batzuk, segurazki, industria batek izango ditu arazoak eta rekonbersi industrial bat ere gertatu beharko da, sektore batzuen kaltetan, baina sektore berrien aldeko apustua eginez, ez? Horretarako behar da industria politika aktiboa, eta horretarako behar dira tresna importante batzuk. Tartean, behar du funts soberano bat, industria funts importante bat, inbertitzeko sektore publikotik etorkizuneko industria berrien alde. Eta hori ez aldaia da egiten? Egiten da oso modu apalean. Gaur daukaguna da aliantza finantzario bat. Baina aliantza finantzario hori da protokolo bat, momentuz. Ez baitago bat ere garbi, beste adibidez EPSU-ek nola parte hartu behar duten industrian, edo industriagari lotutako inbertsioetan, ez? 3.000 milioi euro, ez, iragarri da, trakzionatuko dutela administrazio jarriko dituen 1.000 milioi euroiek. Baina hori desideratum hutsa da. Espai daukagu inbertsio planik. Orain dela hilabete inguru, gobernuak lizitazio bat egin zuen, konsultora bat kontratatzeko inbertsio plan hori egiteko. Beraz, gaur egun ez daukagu inbertsio plan bat, aliantza finantziero hortatik sortu barreko inbertsio funts hori nolabait martxan jartzeko, ez? Eta ez daukagu plan industrialik. Gobernuak beste konsultora kontratatu du plan industrial bat idazteko. Bueno, hemen gobernu berria da, sailburu asko berria dira, baina horrek ez digu balio. Ze EAJ eta PSek modu batera edo bestera daramatzate 3 herrialde hauek gobernatzen azkenengo 40 urtetan. Oso deigarria da, egintzaldiaz eta urtebetera oraindik ere gobernu honek izatea gaitasunik mahai gainean jartzeko plan industrial bat identifikatuz zeintzu duen apustu estrategikoak. Datorren asteko monografiko horretan transizio energetikoa ere izpide hartuko da. Batez ere itzalaldiaren ondoren hauzenago entzuten dira hotsa diotenak transizio energetikoak ezin duela baldintzatu lehiakortasun ekonomikoa. Iruditzen zaizu badagoela transizio hori moteltzeko bulkada bat? Bai, badago, nabarmena da, ez? Eta hori ez da autu bat, ez da soluzio bat. Transizio hori gertatzen ari da eta gertatuko da osein kasutan. Beraz, hemen eskenatokiak aurreratu egin bar dira. Hori da etorkizuneko bidea, ez? Eta transizioa da 100% berriztagarria den matriz energetiko baterantz. Hori da transizioa, hori da behar dugun transizioa. Gure ustez, energia nuklearra ez da aukera bat. Eta hori horrela bada, pentsatu ezagun, zer den hemen egitea tokatzen dena. Eta hemen ere oso berandu iristen gara momentu ontara. Lurralde plan sektorialik ez daukagu eta urte bukare arte ez da espero. Hori da, daukagun egoera momentu hontan. Egin behar du energia berriztagarrien despliege bat, edapen bat, izan behar da ordenatua eta izan behar da alik eta demokratikoena, eta hori egiteko dauzkagu zailtasun evidenteak, ez? Bestalde, enpresek deskarbonizazio prozesuak gauzatu behar dituzte, eta garraio sarean badaukagu beste arazo bat, potentzia falta da, eta hori, momentu honetan oso faktore mugatzailea da industriak behar duen deskarbonizazio prozesurako. Energia berriztagarria azpiegiturek ala ere sortzen dute herri askotan kontrako tasun bat, tartean zuek gidatzen dituzuen udalerri batzuetan. Horrek ere ez du transizio hori moteltzen? Bai, moteltzen du, baina hemen behar da lidergo politiko eta instituzionala sendo bat. Eta hemen bi nolabait aspektu daudez. Batetik, momentu honetan tramitatzen ari diren proiektu horiekin guztiekin zer, hemendik eta 2030 begira ze edapen egingo dugun, 100 piku proiektu ari dira tramitatzen oso modu desordenatuan esan bezala lurralde plan sektoriale gabe. Orduan, hemen kontua da. Non eta zenbat. Sailburuak berak esan du, gutxi asko tramitatzen ari diren proiektuen 10%
gauzatuko dela bukaera alderaz. Bueno, vale, orain falta dena esatea, non eta zenbat, non da kokaleku egokinak identifikatuz. Hau da, impactu txikiena sortezaketen kokalekuak identifikatuz. Eta nola da, batetik, komunitate lokalekin dialogoan. Eta bigarren da, parte hartze publiko eta sozial fuerte batekin. Energian euskal erakundeak inbertitu behar du, energia sorkuntzako proiektuetan, eta bestalde, legeak berak aitortzen du aukera, tokiko eragileek, ekonomiko, instituzionalek eta barrek, izan dezaten baita ere gutxieneko 20% jabetza bat proiektu egiten. Beraz, aukera daukagu, hasteko egiten despliega bat non energia sorkuntzako azpiegitura egiten izango duen kontrol publiko sozial importante bat. Hori da lehen aspektu. Eta bigarrena da hortik aurrerako dagokion, 2030-etik aurrera zer. Nola egin, orain arte egin ez den hori, hau da, energia berriztagarrien edapen demokratiko, orekatu eta justu bat. Hortarako, gure ustez, behar du akordio sozial bat. Eta hori legean badago jasoa. Honezkero, akordio sozial hori beharko luke martxan. Eta hemen ere oso berandu goaz. Gure ustez akordio hori oinarritu behar da, lurralde antolaketa araubide guztia errebizatzean. Hau da, behar dugu, eskualdeetara jeitsi eta PTP-ak errebizatu, eskualde eskalako nolabait ambito funtzional hori hartu oinarritzat, errebizatu araubide hori komunitate lokalekin dialogoan, eta beti gora identifikatu energia berriztagarrien edapen orekatu eta demokratiko bat. Azken kontu bat, gaur aurkeztuko da munduko zestapunta nazioen arteko liga, eta Euskal Selekzioak ofizialki nazio modura lehiatu ahal izango du hor. Atzo, Estebanek egiten zizuen beste kritiketako bat zen, hau ahalbidetu duen kirol legearen erreforman zuek abstenitu egin zinetela. Ikusita orain emango den urratsau, akatsa izan zen abstentzio hori? Bueno, akatsa baino uste genuen haratago jateko momentua zela, ez da aukera egon zitezkela, ez. Baina hemen gauza bat argi izan dezagun, hau gure esker dato, guri esker da, eta guk ekarri du, eta zuk ez duz ezer egin, eta alako dialektikak ezkan amatza inora. Osa, hemen batzuk eta besteok egiten duguna, ongi etorria herri honen onurarako bada. Eta are gehiago esango dut. Elkarrekin lan egiten badugu, herri honentzat are hobeto izango da. Eraz, Madrilen egingo dugun lana, egin dezagun elkarrekin gauza funtsezkoetan, hizkuntza politikan, selekzioen ofizialtasunari dagokionez. Eta haratago joan naiz, beste, esan zuen nola Europatik etor daiteken erreforma bat EAJ kaltetzeko Europako hauteskunde bati begira. Haizu, erreforma hori baldin badut eta intenzionalia politikoa baldin badago Espainia baliatu dezakena, izango da nazio ukatuek, estatuko nazio minorizatuek ukatuek, ez dezaten izan ordezkaritza representatibo bat, ez? Beraz, elkarrekin egin diezaiogun aurre egoera horri, ez? Besteak beste, guk planteatu du behin eta berriz eta jarraituko du planteatzen. Hauteskunde batzutara elkarrekin aurkeztuz gero minimo batzuen bueltan, herri honentzat askoz hobeto izango dela. Bai hauteskunde espainoli dagokionez eta bai Europako hauteskundei dagoz. Beraz, jar dezagun elkarlana eta utzi ditzagun halako dialektika inoraz gara matzetan algo dialektikak, ez? Nik uste dut jendeak eskatzen duena dela, elkarlana eskatzen duena dela, herri interesa jartzea erdigunean, eta alderdi interesak aspiratzea benetan herri interesei. Peio Otxandiano, EH Bilduren legebiltzarreko burua, eskerrik asko gaur, Euskadi Irratira etortzeagatik. Ni esker zuei. 9 jo berri dira.